egitea eta bar. Zenbat eta luzeago atzetik etorri eta urrutiago etorri, orduan da hobeto lemoantzako. Orduan da gutxio mugitzen da atzeko lerroa, jokalari onak goitik eta errezago defenditzeko. Arazoa noin dago lemoantzako? Portillano gintziona, ordean luze jokatzen zuen, egaletara jokatzen, baina gero baloia zuten ezela ere mobitu ite zuten baloia. Eta orduan problema asko sortzen zuen, ez? Kasu honetan Alavesen apustu hori da. Luze jokatzea besterik gabe, ez? Egaletan bi txiki ditu, hortarako bi handia atera. Zenbat handiago boli irabaziko du, ez? Baina txikiak oso garrantzitsua dira bigarrengo baloietara iriste balin dira. Bisitasun horrekin min asko egin dezakete, ez? Gertatzen da txikia daude desagertuta momentu honetan. Calderon eta Rico dira hegalean jokatzen ari diren bi txiki horiek. Ander Alaina oraindik baja da, lehen izan gera berarekin berreketan, sudurrean oraindik benda txiki badauka, baina datorren astean jokatzeko presti izango dela. Esan digu berak hori nahi duela behintzat, maskaratxo batekin edo jokatuko duela. Eta bestela beste baja batzuk gaur jeni aulkian du. Tomek, Indiano eta Jito adibidez ikusi ditugu partida hasi aurretik pasiran. Deialditik kanpo. Iban Malonek min hartuta jarraitzen du. Falta, Alavesen alde. Ritmorik gabeko partidua, Ez dauka ritmorik ere. Ondo hasi da Alabesentzat, lehenengo jaurtiketan, lehenengo jokaldian egin du, baina gero iritsi baino gehiago baloi luzeekin, baloi luzeak goien ipini eta momentu zabantei guztia Lemoako atzelariek. Ea falta honetan zer gertatzen den, Javi Casasek aterako du. Atento, Rico! Baloiak gora, Salcedo eta Morcillo tartean, azkenean zuzenean joan zaio atezainari Alkalderi, honek txikiri eman dio. Txiki eta Calderon, txikik baloia zapaldu, ez dago faltarik, baloia babestu nahian azkenean kendu egin dio Calderonek. Horpoz eman dio Espartzari, honek Oscar Martinezekin jokatu nahi zuen, baina zuzenean atezainaren eskuetara eta ez du ezer ulertzen entrenatzaileak. Oso zaila ulertzen. Beste gauza bat, azkeneko jokaldi honetan, Espartzak baloia hartu duenean, berak erdiratzen nahi zuen edo pasea egitea nahi zuen, gertatzen dena da, zuzenean jo izan balo atera, oso baloia arriskutsua zen, atezaina atera eta zegoelako. Galdu du, pixka begira zegoen jokaldian nola zijoan, eta pentsatu ezer mugitu gabe, atzera egin gabe eta ez aurrera egin gabe, area txikitik kanpo hartu dura baloia. Benetan, ez duelako pentsatu hori, erdiratze bakarri pentsatu du. Ben komentataren joan ritmorik ez dauka, hemen bai ez dagoela esaterik, bueno, esate badukagu, baina ez dut uste denboraldia aurrera dijoa eta fizikoki ere gaur nabaritu iruditzet oso geldoa dijoa dena, lasai rekuperatzeko denbora dute, iruditzet oso ritmo gutxi, bakarri da ona tensio puntu hori, ez? Puntuen tensioa Alavese daukana. Lemoak nik uste denboraldien dauka, egia zan gaur irabazte bali madu, bueno, berriro ere, ez da lehian. Igual bai, lehian sartuko da, puntu matematikak gora bera ukita, ez? Oso zaila izango luke, hiru partidu faltan 53 punturekin. Berak dauka, beraientzako demoraldia egin da dago. Demoraldia beraientzako borobiltzeko aurreko ostegunean izan zuten aukera hori, ez? Hor egin zuten kale. Eta Portillaneko partidu horretan, ez? Hori zen borobiltzeko. Eta gaurkoa da, bueno, puntu gehiago egin eta hondik eta demoraldia hobea egiteko. Hala eta guztiz ere Aitor Larrazabalek esan zuen, azken asperenean, behintzat zalei post txiki bat emateagatik, altzuten guzti egingo zutela eta lagina lehengo astean ikusal izan genuen. Bat eta huts, azkar batean hasi ziren galtzen, baina 10 minutuko tartean, 80. minututik hasita buelta eman partiduari eta 1-3 irabazi zuten Lemoako jokalariek. La muelan. Hala da. Rebollo. Oso zaila da hori. Zuzenean kanpora ateko sake Alavesek aterako du. Taldego dira Lemoa bezalako taldeak eta beste talde batzu badu sailkapenean erdialdean kokatu iranak eta ez gora eta ez bera. Eta
arazo izaten da ondo konpetitzea, ez? Baina aurrean daukan taldeak zerbait jokoan balimado arazo handi bada olako talde bat hartzea. Eta pentsa gaur alabez datorren larumatean Eibar. Bai, eta arazo handi bada zergatikan. Zukite moralia indaugazu eta hor zoaz, batera eta bestera. Nahi gabe, jokatu aberia handiak egiten dituzu. Beste taldean, Beste taldeetan aberia handiak, ez? Jode, hemen dator, ez dauka ezer jokoan, da bai, ez dauka ezer jokoan, baina jokatzen torri eta irabaztea torri da. Hori argi eta garbi beti. Ia esan, aurtengo denboraldian 3. aldiz etorri gara Arlo Nagusiara, datorren astean 4. Lehenengo aldiz etor ginenean Real Unionek 1 eta 4 irabazi zion Larrazabalen taldeari. Orain dela aste eta piko, berriz ere 1 eta 4 Puerto Llanok irabazi zuen. Gaur hemen gara eta datorren astean berriz ere hemen izango gara. Beldur ginen gaur Xabi sartzen utiko ziguten edo ez. Bi partidetan 8 gol hartu dituzte gu hemen gaudela, 2 sartu bakarrik, baina bueno, oles ondo egin dugu eta hemen txari gara, gaurko lehiaz gozatzen. Hain golak esan dituzunean, azkeneko 6 partidutan, gola bakarrik egin du Lemoak. Gol bat eta bera partida irabazteko izan da. Barakaldori irabazion partiduan. Bueno, joan zen astean, Lamolari Bai, 3. Baina, bueno, hori Lamolakoa alde batera kendu eta 6 partidu segidan egin ditu gol bat eginez. Bai. Eta 2 gol hartu baita ere, bakarrik. Hori datu gona da, geratzen 2 gol horietan 2 partidu galdu zituela. Mirandez da Oviedo aurka, Hor da, bere borroka beti golakin izan da, eta azkeneko partidua ez dago jokoz kanpo, Jon Orbegozo aukera izan dezake Azpeitiarrak arean sartu da. Oso ondo Jon Moya atzelaria, penaltirik egin gabe baloia kendu dio. Baloia ikutu du Jon Moyak. Jaurtik eta egin behartzuen unean sartu dio hanka. Begira, ez zegoen jokoz kanpo, azkar atera dute falta. Hor dena prest. Dena alde zuen Jon Orbegozok, jaurtik eta egiteko prest. Moyak baloia ikutu du. Bai, ez dago penaltirik. Eta oso makal. Eta aukerarik onena orain arte. Oso makal. Iruditzen zaite hor ja area barruan sartu denean. Baloia hau babestuta, kontrolatuta daukazu eta hor ja, bueno, baina baloia aurretik aproposak gelditu zaio jaurtiketa bat egiteko. Eta ez du asmatu eta azkenean ez zerrezen gelditu da, goleko jokaldia. Aukera oso ona izan du Lemoak. Orain arteko onena. Zalantzari gabe, Salcedo, Calderon, Meskita du eskubian, azkenean Espartzak eman zion eta eman dio Meskitari. Calderon berriro, erdirak eta Calderonek beste aldera. Markel Robles, Espartza, berriro Calderon. Arean sartuko da, hortxe erdiraketa, ez dago errematerik, aldaratzea Alabesentzat, Oskarriko ezkerrean Javi Casas utzi dio Morcillo zuen aurrean. Casasek erdiratu, gaizki, aldaratzea Rikok, jaurtiketa. Salcedo kikutu dia nahi gabe, kostazaio Lemoari baloia bateratzea. Rebollo eta Orbegozo, azkenean Moyak moztu, Meskita, Espartza. Hor zelai erdian baloia gelditze bali madu, orduan arazo gehiago sortuko du Alabesek, ez? Ez dago jokoz kanpo Orbegozo, Jon Moya du aurrean lehen bezala, azkenean atzelariak kanpora bota du alboko sakea Lemoaren alde. Bueno, bai minutu hauek oso... Orain arteko onena. Bai, mogitu egiten dira ez, golaukera batek, jaurtiketa besteak. Eta hemen ere salsa nagusi, Bai, ez da giro aulkietan. Zu Juanan Arestien esan moduan, joko dotoretik gutxi, baina tensioa ikeragarri. Eta antsietate handiarekin bi taldetako entrenatzaile eta jokalari batzuk ere bai. Eta batean, berotzera bidali ditu Tomek, 2 jokalari 2. Eta abisua den, bate-batentzat edo... Digo Montiero eta Gereño dirala. Eta bera, zutik orain kanpoan, Tome. Batek arazoren bat eukiko du, Lemoa bitartean baloiarekin Apraitz. Salcedo, Oscar Martínezek ondo ikutu Durrikorentzat, iristen den Riko ez. Eta iritsiko, kanpora baloia, alboko sakea, etxekoek aterako dute, eta badirudi aldaketa berehala egingo duela, Ibon Gutierrez zelai